gara negazionistak, gu komunista gara. Pandemiaren kudeaketa opako eta autoritarioa eta farmazeutiken monopolioa dira kritikatzen duguna. Ez txertoa bere horretan. Txertoa sustatzaren alde gaude bai, baina txertaketa doakoa, kalitatezkoa, unibertsala, borondatezkoa eta behar bezala informatua izatearen alde gaude. Azken asteotako osasun egoera izugarria da. Kasuen gorakada ikaragarriaren aurrean, oinarri epidemiologikorik gabeko neurri arbitrarioak ezarri dituzte berriro ere. Adibide argienak, COVID ziurtagiriaren ezarpena, berau esparru gehiagotara zabaltzea, edota kalean maskaren erabilera derrigortzea izan dira. Osasun sistema kinkalarrian dago, eta egoeraren kudaketa norbanakoarengan utzi da, abandonatu gaituzte. Osasun bideak ez ditu kasuak arakatzen, ez du behar adina testik egiten, lehen arreta gainezka dago. Hau gutxi balitz, konfinamendua 10 egunetik 7ra murriztu dute, jade dute disimulatzen. Argi geratu da etekina dela haien izateko arrazoi bakarra. Prozesu honekin guztiarekin batera, estatuaren autoritarismoaren gorakada ikus dezakegu. Alarma egoerak, etxeratze aginduak, osasun ziurtagiriak, militarizazioa, okerrena ordea ez da neurri konkretu bat edo bestea, joera orokor bat baizik. Kontrol sozialean sakontzen duen joera. Gure kontra erabiliko den diziplinamendurako joera. Eta guztia noren eskutik. Historian izan den gobernu progresistenaren eskutik. Baina ez gara soiliz gobernu ezari. Alderdi guztiek babestu dute pandemiaren kudaketa autoritario eta antiproletarioa. Langileen kontrolpean egongo den osasun sistema doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa eraikitza da guztion osasun krisari irtenbide duina emateko bide bakarra. Sozialismoa alabasakeria. Neurri autoritarioak gelditu!